Eta hemen etxe inguruko horrekatan eta? Bai, loinek, izkiluak eta angire bere bai, bian ja... Arrakari epe bai, karnezak epe bai. Arrakari eta bere? Oin balta barrute, Bai. Eta horrek zelan atrapaten zen du esan? Horrek, abu ez. Eta angirek, sareaz, zeraz, firu bete sartu arra, amu erbe bai, akorde esatezan, esate izenok joven, firitxu beten arrak sartute kordeik esan, gero, anginetan enak eta zen, angiriri kaperok dela. Claro. Eta harrak zeuek ekoizten zen du esan solon edo... Bai, solo atzuk satzador legun edo urtetu den harrak askotan. Eta horrek gero gozo izeten ziren jateko? Bai, gutzako, txikiran, askontzako, euseko gozo da, angiri da anguli. Anguli da, angiri numia. Bai. Handin gero. Eta gero horrek zelan preparaten ziren? Horrek, pekidute zaten normalmente, hori hobaz. Gura bada egutek da, edo azalak endu berdak narru ez. Bai, narru. Azalak entzen gatsa. Bai, azalak entzia kostaten da. Ba, asko. Baina gero ja bain preparata gozo, ez da? Dateko gozo. Eta kangrejoak bere esan dozu, ez da? Bai. Kangrejoak bere goten ziren? Goten ziren, bai. Eta kangrejoak zelan atrapaten zen du esan ba? Ez du ez, goiu. Bate gazez, ez du garbi ez. Ez du garbi ez. Ja ez dago. Asko ez da. Kangrejo amerikano de karren eta aka eren judanak. Gero kezkillo asko ziren hemen. Eta horrek bere pejidute jaten zen du esan edo? Bai, pejidute. Loinek, bai, horrek esan da, loinek begote ziren amoz. Loinek hemen asko egiten harrekardi, okatik, arroze botaten umak urtuiteko, asko batak. Orduan gorantza joten ziren? Asko oin eta borte egiru, asko. Oin iztegia egin. Eta zer etorten ziren, errekan nagusitik orduan gorantza? Ibi izaten zuga, okare, hortik egiru. Eta asko, musik ez ziren, pillu, bandea.